Holako agenda bat azkenean euskeraz publikatzia bultzada handia da euskerantzako. Orain arte urtero inglesez da erderaz indan agenda bat euskeraz publikatuko dalako. Eta National Geographic bezalako erakunde batek mundu mailan daka bere isla, bere indarra, eta euskera mundu mailan zabaltzeko ere tresna indartsu bat dela iruditzen zait. Pozgarria da mundu mailako erakunde batek, National Geographic bezalako erakunde batek, baina prestigio handia daukana naturarekin, ingurumenarekin eta etnografiarekin, historiarekin zerikusia daukan gai guzti horietan referentziala den erakunde batek euskara hartzea bere hizkuntza, bere lanerako hizkuntza ez. Gainera Euskal Herriari buruz orokorrean 2 edo 3 aldiz aritu da. Eta ikusten da, badagoela hor, ez dakit, feeling bat edo euskaldunekin, eta oso ondo iruditzen zait ekarpen berri hau. Normal den bezala, nahiz eta gure herriate hizkuntza oso txikiak izan, hala ere olako dokumentuek eta olako ekimenek ematen dute ere euskarari bere lekua, nazioarteko dantza horretan. Voici le premier agenda du National Geographic en langue basque. Si comme moi vous avez besoin d'associer les images à la langue pour comprendre ce qui se passe, je vous recommande cet agenda. Il raconte le voyage d'Elcano pour le premier tour du monde à la voile il y a 500 ans. National Geographic bezalako aldizkari baten eskutik etortzeak asko esan nahi dago, ezta? Gure hizkuntza nolabait panorama mundialean ere kokatuko dela eta gainera Elcano Fundazioak jarritako edo martxan jarritako proiektua izanik badakigu lan handia dagoela hemen, gainera Elcanori buruz gehiago ikasteko aukera emango digu eta horregatik uste dut zoriontsu sentitu behar garela.